Importanteena da, euren arteko harremanak, irakasleeneko berareko harremanak, eta hori da importantea bai. Posi sentitzea, gustora etortea eskolara, eta baloratzea lesamak dekon eskola. Bai ikasleak eta bai gurasoak. Ze holako eskolak ez dagoz beste lekuetan. Eta hori esaten dozkue beti, eskolara datozen ordezkoak, ze hainbeste ikastetxetik pasatzen dira, esaten dabe, jo, eure desde luego posi dauzela, bai irakasleen arteko harremanarekin, gurasoekin, danakin oso posi dauzela. Eta hori da, ni pentsetan dut, eskola moduen mantendu behar duguna. Osea, lesamako eskola mantendu behar da bena. Nik esaten dut, nipe bai, ze nik espero dut amaitzea lesamako eskolan, horregaitik. Ze nik beti egunaz oso pozik. Zure ibilbidea lesamako eskolan irakasle bezala moitostean, eramango duzula motxilan importantena. Zer dara maten duzun ez duzun abitu. Merezi izan gau, 40 urte bertan emotea. Pues, gauza bat argi eta garbi daukat. Herria. Herriko jendea. Bai, ze horren bitartez, ni gero nire lanbideko gauza guztiak lortzeko bidea izan dut. Bai, baina nik esperoz neban hurbiltasuna, igual, behar bada, bueno, nik neuk ere saiatu naz eta azaldu dut aldi izan doan guztia, ezta? Baina bai, nik herriko hurbiltasun hori, famili guztiak ezagutzea, gainera familiz famili, ama gurason gandik, gaurko seme alabak, seme alaba horren semeak iaia, bai, nik badaukat nirea baliz bezala ja, herriko aspektu hau nik aipatu dautzu dena, herria bera, bai. Heldu datxue lesamara beharrean ez etorteko momentue. Zuzendari zinela, hasi gendu zen guk be, gure eskolako lehenengo urteak, maizu kepa. Eta oin, emakume badekogu zuzendari lanetan, Andereño Ester. Gutzako, irakasle izeteaz gain, jagole eta bide lagun be izen zara, Andereño. Eta zu, kepa, lortu dozu lesamako eskolak urteak astezinak izetea. Eskerrik asko bi hori gure ikaskutza prozesuen parte izeteagaitik. Eta ez ahaztu, lesamako eskola zuon etxea da. Eta herri ebe zuona. Haupa, kepa, 31 urte ezagutu ginela. Ubitultzako ume kaskailu batzuk lesamara bajatu bintzezan, orduen gutzako zan gitxi bera bera oin lesamatik institutora joatean moduko erronka herrire bajatutia. Baian tope genduna izentzari itzela. Maixuek, umeak izango bazien moduen gubez patioan, horbetan, futbolian. Nor eta kepa. 31 urte pasedie eta ikusten dut, nahiz eta kadaratatik larrondo ez ibile, bardin segitan duzule zure ikasleakaz. Orduen txe, esetu gendun hezkuntza eredu barri bet, modernoa. Eta urtea pasatu diren arren, moderno izeten segiduten dozu, kepa. Zure ikasleen laguna eta ikasleen gurasoen laguna bebai. Oin, toketan datelako txamponaren beste aldetik ezagututiazu guraso moduek toke izendat. Eta benetan, pena handi bete dekot, nire umean irakaslea zuzenean izango esarelako. Bueno, kepa, eskolan igual eskara ikusiko, bai lesaman urte askoan ikusten jarraitzea espero dut. Ondo ibili. Ester, 81ko kintakoen partez, erretiro zorentzua opa dutzugu, eta, gaur egun be garena zuri esker apurrel be bada, zezugaz ikasi gendun irakurtzen idazten, lehenengo zenbakiek batetik eunera, eta hori, lehenengo eta bigarren mailan, zugaz pasetako momentuek, gogoan deko guz. Orduen, mila esker danagatik, eta asko disfruteu, oraingo etapa berri honetan. Eso kepa eta Ester. Urte askotan, lanean egon eta gero, heldu zaizue lasai egoteko eta atsedena hartzeko garaia. Zuekin asko ikasteaz gain oso ondo pasatu dugu gure bizitzako ikasturte askotan. Gaur egun guk dakiguna zuei ere eskertu behar dizuegu. Eta gure oroimenean betirako geldituko dira elkarrekin pasatutako momentuak. Eskolan egindako antzerkiak, eskolan egindako txangoak, edo adibidez, atsedenaldietan jokatzen genituen futbol partiduak. Datorkizuen garaia disfrutatzea besterik ez dut espero.
Musu handi bat eta eskerrik asko izan zareten irakasle bereziak izateagatik. Egun on Bizkaia! Orain, zurekin pasatu dugu. Momentu gitxi batzuk gogoratuko dizkizugu. ¡Apa Barakaldo! ¿Por una pelón barco? No. Barru, vale primi! Story bike! Oso ondo pasatu dugu zuekin eta asko botako zaituztegu faltan, baina bizitzaren etapa berri bat hasten da eta asko ikasiko dugu guztiok. Se va muriendo la tarde. Kepa, zer, jubilatzeko gogoekin? Hemen ikaslei batzuk eraktu gara. Hainbat momentu ezberdin bizi izan dugu zugaz. Eta klaseak divertigarriak egiten zenituen. Eskerrik asko guztiagatik. Oraindik erabiltzen duzu niretasa? Plaza bat izan da zure ikasleak izatea. Kepa keporum, santa santorum, behan bego de abutzekin, aintzara izateagatik. Eta bueno, Ester, zu ere, ederto baten pasa dizule zure bizitzako etapa barrien, eta disfruteu. Agur! Haupa Ester eta Kepa, espero dugu zuen erretiroa, zuen lanaldia bezain ederra izatea. Eskerrik asko! Kepa! Bueno, hemen gauz 5. eta 6. mailan zugaz egon ginen ikasle batzuk, eta bueno, ikusten duzunez ez gauz danak, baina saiatu gara gitxi batzuk elkartzen. Eta hemen elkartu garen bitartean egon gara gogoratzen zugaz bizitako momentu batzuk, eta behin lehiak esango dituz. Bueno, zugaz egondako momentu asko gogoratzen dugu, gehien bat zugaz egindako burukalkuloak adibidez, ez gendun ondo paseta momentu horretan, bueno, asko ikesi gendun momentu haietaz be, da gero beste momentu batzuk guztien gintzan lantzen genduenean, ondo pasetan gendun, da egindako gauze guztiek horregaz geratuten gara. Beraz, eskerrik asko bizitako momentu guztietatik eta ondo ibili. Eskerrik asko, Kepa! Eskerrik asko, Ester eta Kepa, Lezamako eskolan egin dozuen lan handigaitik, oin disfrutetako denporia hiege da. Merezi duzue jubilazioa eta, bueno, espero tontxe bizitako beste etapa barri honetan ondo ibiltea eta disfrutu egitea topera. Eskerrik asko! Eskerrik asko batez bezuri Kepa, gugaz egon zarelako 2 urtean eta ez zaitugulako inoiz ahaztuko. Mozu bat. Venga, besarka bat. Ama. 30 urte eta gero, Lezamako eskolan klaseak emanda, heldu da denbora agur esateko irakasle izateari. Pila bat ikasle izan dituzu urte guzti hauetan, eta nik badakit zure lana beti dedikazio eta maitasun osoz egin duzula. Eta politena da ikasleak beti erakusten dizutela beraien maitasuna eta errespetua zuk izan duzun eraginagatik eurengan. Oso harro nago zutaz eta musu bat. Kepa, geure partez, zorionak. Egia esan, meritu handia daukazu. Hainbestetan kreik eta donpensek entzun arren,
nahiko ondo heldu zara erretiro egunera. Bai, eta gainera jatorri zenuen energia berdin-berdinarekin. Badakigu hasiera batean erretiroa hartzearena kostatu egiten dela, baina ez larritu, laster ohituko zara bizimodu berrira. Gainera, Kadiz urteko edozein unetan izango duzu eskura, eta hemen zaudenean ere ez zara bat ere aspertuko, zure semeek beti izango dute zuretzako errekaduren bat. Besterik gabe, sorte on eta ondo pasa. Laster ikusiko gara berriro, lehenago espada, aurtengo Santo Tomasen, talo osoarekin. Bueno, hemen gaur zure 85 ikasleak eta danak batu ezin izen bagara be, danon partetik eskerrak eman gure dotzuguz gugaitik indozun guztiegaitik, eta guk zugez disfrute dugu moduen, hemendik aurrera disfrutetan jarraitu daizule, eta suerte asko etorkizunean. Eskerrik asko, Ester! Oso handi bet, agur! Kaixo, Kepa, duela 6 urteko ikasleak gara, faltan botako zaitugu. Eskerrik asko, Kepa! Opa, maestro, hemen elkartu garena, zuri agurtzeko, oin dela 34 urte ezagutu ginen, eta denbora oso azkar pastan da, eta espero dugu ondo disfrutatzea orain daukasun denboraldi berria. Bai, dukiko dozu egun pilo bat, edozein gauza egiteko. Beraz, musu pilo gure partez. Disfrutatu zure familiarekin, eskurseinak egiteko, bizitza ondo pasatzeko, orain da zure egunak pasatzeko ondo. Musu handi bat, Kepa. Musu handi bat. Bueno, Kepa, yo te hablo en castellano porque en euskera ya sabes que no es lo mío, entiendo bastante, pero bueno, te recuerdo que aquí a la esquina tienes el club de jubilados de Lezama y creo que suele hacer muchos viajes a fábricas de conservas y de muchas cosas. Pues ya sabes, ánimo. Aquí yo. Pues nada, Kepa, gracias por tu confianza en mí y... Ya está. Para, hostia. Zelan pasetan diren urteak, Ja, gube bagoaz, berroi irantzak hasi, eta pentsego indala gitxi hori. Lezamako Goikoberriko ikastolan hasi ginela, lehenengo ikasketak eta egiten, eta urteak gora doaz, eta pasetan dire oso azkar. Azkenean, oinak horretan gara, orduen eginiko gauzak indaola, eta bai, eskertzekoa da, bat ezpet, Ester eta baita Kepari, aspaldianik beti irakasle onak izan dira, hurbilak eta laguntzeko asmoz, eta betirako gogoan okiko zeitu, beti hurbil eta batez be daukat anedota laburtxu betor, nire operaziotik atzamarrak jauzitzatenean porterie, nahiko operazio luzea izan zen, da atzerakuntza bat ukin nuen, orduan, klasea galtzeko bilurra naukan, eta Esterrek etzerantza bialtze zitzaizkian debereak eta holan pixka bat ez geratzeko atzien, da hori beti eskertzeko izango dut. Bai, kurtsoa ez galtzeko, bera hor egon zan laguntzen, eta hori ez dagoa iztuten landerrek. Eta gero hori bieri eskertu egindako lana Lezamako eskolan, oso hurbilak izan diena berak izan dauena, eta ja bukatzeko, Kepa nik gure hotzet erakutsi, nik ondo gordetareko da zan, zure apunteak, historia eta gizartea saltzeko, zuk egindako komiken bitartezko apunteak, euskerazko lehenengo apunteak. Eskerrik asko, egin dozuen lanagatik, eta sorte hon etapa berri honetan. Hori da, emetik eta aurrera orain arte seguramente irakasle gisa asko disfrutatu duzue, baina emetik eta aurrera ja bizitza lasaiago bateaz asko sobeto. Así que gorentziak eta mi esker ganaitik, bi hori. Oso handi bat. Agur. Eskola gallega zanien, bigarren mailan bere makuto berdeagaz, militarragaz, jaulan iten bizarragaz. Bai. Bizarra guzabena? Bai. Zela luzioetan erarantu. Bai, eta goratzen zari Maika etorri zenean, Andrea, bere nobila. Zeran ipin izan. Erizaina zala. Bai, joli, kriston
Buah, estropada urte zararan. Eta Makutuagaz, eskola barrila arte ailegazan, Gugaz batera 8. mailara, eta han errein jakon. Son niño erretan eban. Ikutu gogoraten ez ez? Hori? Baina, ote izan egon zanean bertxaina moduen, bai gogoraten. Hoi felistripua izen zanean, bai. Aizen zan Itzela, Bera eta Joseba, bio. Ente hori izan ertzaina eta honek zer? Erdu geugaz laguntza behar dago eta bai. Amobi bat izan zen, bai. Bai. Igual bera ez da gogoratzen gugaz, Bai, Jesus. Bai? Ziu? Gogoratzen zara? Segura eski baietze, Ez da. Edespa bere, bakizu, ardotxu batzuk eta gurekin... Kepa. Venga, eskerrik asko lanagatik, Kepa. Kaixo Ester, gure irakasle maitea. Hemen gauzenak, batzuk ezin izan deri etorri, eta beste batzuk zoritxarrez bizitza dalako hain gogorra, ez dauz, euren partez, Itxaso, Leire... Iskander, Etor, Lander, Laizka, Arbeitxe, Andoni, Iñaki, danon partez gure dugu mezu hau bidali, eskertuteko bihotzez, zuk gugan eukidozun impactu, azkenean hemen hasi zinen irakasle moduen, gube hemen hasi ginen ikasle moduen, eta gure oroitzapen politenak gazterakoak edo hartxarokoak hemen izen dire zugaz, eukidogu, nik uste dute, eukin alitzen dugun irakaslerik onena, bereziena, maitakorrena, eta benetan bihotzez eskertuten dugu zuk eskenitako guztie guri, eta emetik aurrera, dana joan dadila, espero dugu moduen, eta bihotzez, eskerrik asko Ester! Aupa maizukepa! Hemen hauz kuadriako batzuk, zugan klasean batzuk asko egondakoak beste batzuk bitzi hau, baina herrien danok asko ezagutzen zaitugu, eta lezamatar baten moduko azara gutzako, eta opa dizugu etapa berri honetan oso ondo joatea dana. Eta pentsetan dozu? Eta pentsetan dut. No creí que los duendes son amigos de los tonteques. Hau, Paster eta Kepa. Heldu jatzue eguna. Duela 3 urte, Andereño izaren txanda izan zen, eta orduzti, momentu hau hurbiltzen ikusten gendun, ezta? Irakasle gehiago zebetela zuen azkenengo esprinean. Egia esan, arraroa izango da eskolara etorri eta zuek bertan ez ikustea, bertako pasillo eta gelatatik ez ikustea. Batez ere, betidanik eskolara lotuta egon garrenontzako, ezta? Baina, urtez edo hamarkada luzez izan zarete irakasle gutxi batzuk eskola honen bizkarrezurra eta arima, eta horregatik, beragatik, merezi dozue atxedena eta gu denon errekonozimendu eta eskerrona. Neure kasuan, oroimen hau danetik nire inguruan egon zarete. Eta horregatik eskertu nahi dizuet, nigan jarritako konfiantza eta une oro zuongandik jaso dudan maitasuna. Nik uste hau berau, bertatik pasatu den edozeinek esan dezakela, eta horregatik oso harro sentitu zaitezkete zuen ibilbideaz. Ikasle bakoitzaren onena ateratzeko gai izan zarete, maila pertsonalean zein akademikoan, eta neure ustez hori da maizu maistra batek lortu dezaken lorpenik handiena. Lezamako eskola ez da berbera izango, zuok gabe. Azken baten, hamarkada luzeak izan dira gurean, lehen egunetik azken egunera ilusioz, energiaz aritu zarete, eta ez dugu ahaztuko urte hauetan guztietan gertatutako guztia. Zoriontsu egin gaituzu, eta hori bera opa dizuezu hori. Zoriontasuna eta osasuna. Zorionak, Ester. Eta Kepa. Kepa eta Ester. Eskerrik asko. Gure eskolan emandako guztiagatik. Eskerrik asko pasatu zen urteengatik. Plazer handi beti izen da, ondo segi eta bezarkada bat. Hori, eskerrik asko danagaitik, oso guztiro egon ginen zugaz, 5. eta 6. mailan, oso horitzapenen dekoguz, elkarregaz berben dugunean, eta hori, espero dugu leharritik ikustea gainontzeko egunetan bai. Kepa hori, oin disfrute izu, ja aguante dozuz aguante beharreko ume guztiek, eta aprobetxo jubilazioa. Agur eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Hola Kepa, ¿qué tal? Soy Sergio, no sé si te acordarás de mí. Supongo que sí.
Ha pasado mucho tiempo. No voy a poder estar mañana. Me gustaría, pero no puedo. Tengo también fiesta del colegio de estos dos titanes. Y no voy a poder asistir. Así que pues quería mandarte aunque sea este pequeño vídeo para que sepas que me acuerdo. Y nada, pues para felicitarle por toda la trayectoria que has tenido y bueno, pues ahora disfrutar. Venga, un saludo. Hasta luego. Kepa eta Ester, gure bizitzetan laguntzagatik, eta bueno, hemendik zuentzako lesamatarrak eskerrik asko eta jubilazio on bate izatea. Eskerrik asko! Eskerrik asko! Apa, Kepa, eskerrik asko. Eskerrik asko, elkarrekin pasatu ditugun momentuagatik. Don Creik eta On Pense que son amigos de Don Tonteke irakasteatik, eta batez ere gure irakaslea izateagatik eta gu aguantatxearren. Eskerrik asko. Bizitako bigarren soinu hori erakustearren, zutako. Eskerrik asko, Kepa. Zarka bat. Ondo, ibili, garai, barri, honetan. Kepa, eta Ester. Irakasle hona izan zara. Lagun baten bezalakoa. Eskerrik asko irakatsi diguzun guztiagaitik. Eta zure txisten gaitik. Zure kontzertuen gatik azterketen hasieran. Erregla guztiak apurtxagaitik. Don Celestiano irakurtxagaitik. Don Celestiano mutiko malo malo, ea zer daukan, gaurko egunkarian. Zure agenkaren gaitik. Zure besarkaden gaitik. Guga ondo portatxoa gaitik. Patioak alaitxagatik. Arratsalde honetan guztia batxagaitik. Sorte hon zure etapa berrian, eta zuk etxatzen duzun bezala, Se va pudiendo la tarde. Honegaitik guztiagaitik, eskerrik asko. Gauza ederra da, gustokoa duzun leku baten lan egitea. Eta zure gustokoa da arloan ere. Eta are gehiago, zuelako lankideak tokatu zen eskero. Oso lankide apartak izateagaitik zoriona zuei. Joilaten zarielako ere bai, Eta guretzako ere bai, zorionak zuekin hainbat eta hainbat gauza partekatu dugulako. Mozu gana bakoitzari, bai Kepurri, bai Estertxu, eta ondo pasa hemetik aurrera. Gusto handik gara! Bueno, aita, hemen gaituzu zurekin egun berezi honetan, eta badakizu soberan oso garrantzitsua izan zarela Lesamoko eskolarentzat eta Lesamoko eskola bai eta Lesamoko herria oso garrantzitsua izan dela zuretzako eta zugaitik guretzat be oso garrantzitsua izan da beti, ez? Da honekin bakite hau nahiko subjetiboa da ni zure semea nazelako, baina jakin deizun guretzat honena zarela, aita? Así que espatu gustora egun hau, da hori ondo pasa, bale? Da etxean ikusiko gara. Kepatxoa, zer moduz. Esterik gabe, guretzat oso garrantzitsua izan zarela badakizu, eta arlo guztietan, bai ziketan, ikasketetan, eta Lesamako herriarentzat ere oso garrantzitsua zarela badakizu. Gaur egun asko izan dira zure ikasleekin koizitu edan lekutan, zugatik galdetu diatela, eta besterik gabe hori, egun entaz disfrutatu eta zurekin gaudela, bai semeak, emaztea eta Lesamako herria, bale? Hau, Kepatxoa. Eta maitzeko, agur bero bat zuretzat aita, eta gogora datorkit, Lesamako herritik mugitu garen bakoitzean, Lesamako herriarentzat maizu Kepan semeak izan garela, eta bitxia da, gaur egun ere maizu Kepan semeak jarraitzen izatea Lesamako herriarentzat. Eta, ere, datu moduan, jakin deizula, zeo zer ondo egin dozula eskolan, zure hiru semeek jarraitu zen dugulako, umeekin, ez dakit lanean, bai futbolean, bai maizu garelako zure
hiru semetako 2, eta bueno, animo eta ziur jarraituko zula Lezamako herrira lotuta, era batean ala bestean. Animo maizu! Apa, ondo pasa eta jakin hori, zure erroagatik, txikitatik epa txiki ditu hostiela. Asi hori zozergatik izango da. Apresio asko izan zaitulako zure ikasle horiak. Bai gaurkoak eta bai gu baina asko zen nagusikoak izan direnak. Asi que, ondo pasaita. Bona maizu! Api! Ala gepatzua! Agur, tipita! Sorte hon zuen etapa berri honetan. Oso irakasle honak izen zarie. Eskerrik asko. Mozu handi bet. Akordetan zara, kepa, urkilara joan gintzezanean, ze ondo pasatu ginen, Bueno, ondo pasa eta disfrutatu. Opa, kepa eta Ester, gaztetxoak etor zinaten eta gaztetxoa zoazie. Espero dugu oroimen polit bat eramatea Lezama herritik. Mozu handi bet eta disfrutatu. Kaixo gu 2001ko ikasleak gara, eta zuei eskertu nahi dizuegu eskolan pasatu dugun urteengatik. Ale txarra eta neunak izan arren, zuekin ondo pasatu dugu, eta espero dugu bizitza asko saltzen jarraitzea. Eskerrik asko! Apa, kepa, hemen gauz Joana eta Ainara eskertzeko gure herrian urte guzti hauetan egin duzun lan guztia. Orain zure bizitzan beste etapa berri bat hasiko da eta gero zoriontsua izatera espero dugu bihotz-bihotzez. Multzu bat! Kepa, bueno, Kepa, nor da Kepa ba? Kepa? Irakasle bat da? Bai, akorretan zara hori, futbolean jolazten zuen aguaz? Futbolean, bai. Joseba Gaz beti, oten zana, ez? Bai. Bai. Horain gogoratzen dut, bai, Kepa. Zer izango dugu? Ez dakit, hori Salamankakoa edo, ez deustuko zan. Beguztun bizi zan, baina Salamankakoa zan. Ez dakit. Bai, gure maizu Kepa, bai. Bueno, gu Goitioltzako eskola txikitik etorriak, ona eskola erraldoira, bertan helduta, bueno, guri harrera oso ona egin jozkun, eta oso hurbila, ez? Eta beti izan da ikaslekiko oso hurbila, beti lanetarako prest, atsedenaldietan futbola batez ere jolasten, bueno, nik ez baina mutilea eta neska askok jolasten berakin. Eta gero hori, asignaturak emateko, era oso hurbilean, bai. Beti euskara bultzatzen eta beti euskaraz ikasteko aukera hori zabaltzen, materiala sortzen eta ez dikondino dauzka hor gordeta, hainbat komiki eta... Historia erakusten euskumerak bere lagun batek eginako komikien bitartez. Horra guk marrazten gendu zan, eta gero berak esantzen ematen historia, eta, bueno, errezago sartzen zan. Eta hori guzti euskeraz? Bai, dana euskeraz. Salamankako batek? Bai. Sinestezina. Bai, hola izan zen. Gugaz asko jolaztu zuen, asko irakitsi zigun, gauza askotan egin zuen parte hartu, eta hori eskertzikoa da, hainbeste urtetan hemen Lezaman egindako lan. Eta maitzeko, Kepa, ez ahaztu, ez galde irrifarra eta naranjas de la China y limones de Japón! Zorionak! Orain pentsioak borrokatzera. Bueno, nire bai bideo honetan parte hartu nahi neban. Nire bai asko ikasi delako zugandik, eta ondino asko dekotelako ikasteko. Naiz etxean eta naiz eskolan, zelan bigarren mailan nire gaztelako irakasle izan zinen, eta hainbeste anekdota pasatu dugu zelako bertan, zelan ezin dutzuten ama deitu eta Ester deitu behar dutzuten, eta beste nire lagunek beti hori barrekazten ziren zelan beti ama urteten jaterako eta ez Ester, baina azkenan ja ohitu nintzen, eta beste hainbeste goza pasatu dugu zenak batera. Oin ja espero dut hainbeste matrak ez emotea, ze ja oin librago gongo zara eta denborokiko dozu disfrutatzeko. Eta laster berri egongo garela, eta espero dut esperientzia ona pasa izana Lezamako eskolan eta ibilizare, eta gehien bat hori irakasle izan zaren bitartean. Laster arte. Apa, kepa! Arrazion, egunon edo Gabon? Gabonez. Gabonez da. Egunean. Hemen gabiz anekdotak berbaiten, zugaz okidu dugun anekdota.
Eta lehengo eta behin, abutxeo orokorra. Eta abutxeo pertsonala. Pike honena zeugaz, errekreotan oki dugu, futbolera. Gerrikera bota pelotia, gerrikera. Que paselako pikeak, zu beti galdu eta beti gure irebazi. Bai, bueno, hemen ikusten duzu moduen, bitu zen belaunaldi gauzen. Eta gure dugu grabe bideo desente bat, bai, bueno, zugaz oroitzapena beti dire barregarriak eta oso postasunez betetakoak, eta bueno, bakarrik esan aldugu eskarela antxartu urten, eta nik uste dute horre erru ezuk dekozula bai, eta eskertutekoa da. Eta bueno, emetik aurre dekozun etapa berri politonetan, danon partez desiorik onena, eta ondo joan gaitera. Eskerrik asko danatik, Kepa. Eskerrik asko, Kepa. Eta amaitu baino hori nau, pelotia nora? Gerrikera! Eixo familia, hemen gauden dikata eneko anaiak, Lezamako herri eskolako ikasle hoiak, eta heldu jaku notizia Kepa eta Ester ja jubilatu egin behar dutela, da ez gu ere gure puntua jarri nahi genuen, eskerrak emoteko urteotan egindako lanagatik, eta agurra bidaltzeko bideo txikitxo bat hau graba dugu, berriatuatik, Endika eta eneko biak elkar egoteko. Endika, esan agur Kepari eta Esterreri, esan? Irakasle honak izateagatik urteotan, mila esker, eta oin, zuen oporratxoak, merezitakoak, ondo pasa, da urte askotan ikusi gaitezen berriro eskerrak eta agur bero bat. Agur! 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 I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying how do you do. They're really saying I love you. I hear babies cry, them grow, they learn much more than I never knew, and I think to myself, what a wonderful